Erderaz, dan erderaz, hemen minizat dan erderaz. Den erderaz. Erderaz bai, den erderaz. Eta guk erderaz ezkinekion, da erderaz egin beharra genduken. Eta beti kastigatuta ote ginen. Belorik ote ginen. Euskeraz zike gendunen. Euskeraz ezin gendunen. Erderaz ezkinekion? Zigorture bai. Hor eskua jarri eta por nada. Baina horrek min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zenuleko zuk ikasi, ezin esan, ezin nahi zenuna, eta ze izango zaitu eta kasera burra. Horrek ematen du min ondila ematen zaitu. La casera. Zateo, la casera, orduan ez duen usten euskera zitean. Orduan debekautatzean euskera zitea. Eta nien izen tontana. Gutxiko duten izan bat tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezernekin da ezer. Ale, al pelotón de los torpes, atzeatzea usten ninduen. Egu maizu erderaldun, orduan erderaz, eta bakin zeitezkon guri. Euskera zentzun eskero? Hori puntu gendu, gure puntua zein izetezan, banku bat bestea puntua eskik imazun, batzatik atzetan. A ver, 2 puntos adelantago, 2 mesas, 2 bancos, 3 bancos. En primer banco, el que tenía aukera, banku zekeixen, puntua zein ogeixa. Eta orduan, bakitu, zeite juzkon guri, pasetazan nire, aitxasero, amazero, egotan bagitxe euskera berbetan. Bueno, ayer pasé yo y estabas hablando en castellano. 2 puntos menos, a la mesa de atrás. Eta bagizu zeiten zion, bate ematen zion, anillo bat. Eta, arek egin berzun, beste bat, euskera zeiten, arrabatzen olimazun, anillo guari eman. Eta, urrengoak besteai, hola. Eta, geho urrengo una eskola joten ginenen, a ver, tu a quien le has dado el anillo? Esango zion, beak emandakoari. Arek esaten zion, olakoi. Beste arek bestei, danakan pasautako guztiak mordua, kastigua. Eta mutilak gaizkina ibiltzen zianen, mutila baldin zian, jo ite zitun. Jo. Ola ipini, behatzak, ola eskuk, eta goitu bera, behatzak, makilagin. Eta euskera zinezkero berba, belauniko. Bueno, nitxa beste iruero, egun guzti belauniko itxen gauen. Porque haitxak esaten osko nezitxeko erderaz da. Bai, belauniko. Da, maizteria pesan igartzen notzen, espainolen ideiak gehingo zela, dos espainola za Madrilgu esan, zera? Ba, kastigota. Ola jarrita, ja! Euskara zitzeteatik maixua garrapatuta. Zerota, ja arregla gene. Eta erreza ginez. Ba, esku joloa jarrita arreglakin da jo, o bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan da ordu bete nola euki, eta holako kastiguk izaten zien orduan. Entenditzen hasi ginen da, algen du bezala, palizak hartuta. Hori bai, erderaz ez dakiulego palizak. Ez que, nik ikustete, ez du erdaldunak gorrota ondia izan du euskera ondia gaina. Euskera arek esatezun, que era dialecto arek esatezun euskera, hori esatezun, que no era idioma. Guri hori esan berdintzan, baina guri kuidao itzaitia euskeraz. Eak utze guri euskera ez da hori, ez da inortxok ere ez. Gero, batkilera bukatu gero nian, gero jakin gero guren artian dana, eta gero, zu Marinieves orduan, Marinieves, zu euskalduna zera eta bai, eta zure bai, nire bai, eta orduan, 7 urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen euskalduna zirela, ez genuen hitz bat esaten. Euskeraz ez da nebiarra frente me paso zanean, euskeraz ez da nebiarra.
agurritia proiektu hor zan. Gara hartan dana erderaz ditzen zen. Izkutu nik bat hartzen duen. Gu launek esan izona da, gu alkarrekin jute ginen kuadrilan izketan kalen, itxeken nun euskeraz. Baina jorratzen ginen tabernan, ja tabernan sartzen zinen, beste jende pila bat zen, eta erderaz. Ez gure garaian etzen unitz bat entzuten, nire osaba batek nuntak ere pagatu izan ditu. Euskeraz itxite bati. Bai. Jo gure aita amai hori bai, hau haitzen hon, gure eta zegan pena. Donostien bai joazte bilak, zendagilean Amerikoan gana jonda. Eta euskeraz itzeiten eizialako, izuna zaten dagoain muta. Polizia sekretas esaten zan, paisanos jantzia, uste venga conmigo, tazkataka. Multa, bai. Behin jugina Pamplona, eskutzioa, eman ginen Pamplona eskutzioa, hasi euskeraz kantuen. Eida, dano deteniuta. Mujak eta dana deteniu, arrezkio ez da txintik euskeraz. Eta niko atzerez, izeba bat, ze pasada eta behila zein nauten. Arrape, idia moztu, euskera zitezulako. Autitzio norbait egaitu zio norako bat eta, venga. Orduan gaina Franko garaien, izenak, nire izena ez da euskera dure, baina izen dana kanbio bintziun. Miren Zala, Maria eta Arantxa, gero ezir, dana izena kanbio bintzituen. Ni Iñaki naiz, baina orduan kendin zien Iñaki, eta inazi izan duen ez ne. Oain 10 urte bitarten, ofizialki inazi izan duen ez ne. Notaz ezin diferentzia, gerra baino leheno jatio, gerra denborago gerexo adio. Ni anadian, notatzen, be anadia zarrauen ni baino 10 urteo, 8 urteo, haik ondo itez behar, baina beste jalien da gure da ekuak ez, markatu inuzun beharrak, zigero. Bi laun bagozen behin, Donostin izan orduan, bagozen bi laun izketan da, jartze zaio bota aurrian da. Oiga usted, hable por favor en cristiano, zantziuten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues habla en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Habla en cristiano, alde ginen. Así es que euskaldunak ez ginen izango kristianoak. Aldean us burros gehitutuzkoen herrikoak, hori kanpotik etorriko eldardunok, etortzen ziren orduen, ja, da hori aldean us burros. Hablan como los indios. Ahí pentseta euren, gu holango euskera iten du moduen, euskera eta beti atzeratute berbazbe ondo jakinez erderaz da bakizu, txarto, beti lotza edo kobarde eskolan. Horrik aukien arpegi bete eureke gulangoari gero, aldean los burros. Boronos. Bai, joder. Edo zait, eskolaz mintzatzea dela, ezkizan. Puniz egin duzten. Ba. Delako makilura bazinu? Ginen eta ankreain egiteko bazinu horreziko du bat tipi batzu. Eta gero, edetan, ikusten zirelaik, atxikitzen zuzten. Eta gero eskolan ginelaik, eskolaz mintzatzen baginen, batetik bestera pahasten ginen, besteat automaten baginen mintzo, fite pahasten gineko nari, zer eta ondarra puni behitzen. Gero, ondarrik hantzemaiten zina, hura puni zen. Gu subatarra begia, ni subatarraz mintzatzen ez. Bai. Eta zure alabako daki euskaz? Badaki, nizi euska. Gehiena baita hen okupatzen. Haik eskola jonartino beti euskaz mintzozun. Bena geho eskolan abiatu nun, euska utzi. Eta guai, komprenitzen nizu, Bena elhek hartzeko ez duzu auzart. Eta, horra, ezkitut baita ezpada horretzapen txarrak, alere neburuari iten dion, baina zonbaitetan, karrikarna neska zonbait, ez zuten jostatu nahi guekin. Berbagu kanpainakoak ez horren ongi bestituak, bertze mintzaira bat konprenitzen ginduen.
bertzen mentzaire bat ginduen, guelkarrekin errekreazionian eta ginelaik. Eta, bon, holako zerak bazien, hortan sofritzen zen, eta gero lagun bateri beti erraten diot, ez dakizkoaraz, eta errain dut frantzesez. Oh, écoute, André, tu étais la plus gentille des copines à l'école, parce que tu nous laissais jouer avec toi. Lagunik hobena zinen, André, goekin, usten gintutzun zera, jostatzen zuekin. Eta holako zerak, eta neburuari tenion, nor naiz ni orduan, ni bezala bertziak ere, kanpainakoak, eta eskualdunak, eta nik neburuari tenion, nor naiz ni orduan, hola, izateko pixkat behes. Claro, gu denak egitzen euskera, gu ezan gure hezkuntza eta gure kultura, ez? Gauza orokorrean, esango nuke, euskerarekiko zegoen mesprezua. Hori, eskala da, hala da. Mina, bai, bueno, horregatik galdu nunik, Horregatik galdu nunik, eta beste askok. Errodera sartu zitzaigun, baita ere etxian ere. Egun batean idatzi nuen gauza bat, horrela barrutik atera zitzaidan, eta ni sentitzen nintzen arrotz nire herrian, eta hala da. Arrotz sentitzen nintzen. Eta hemen ikuste ziren, basarriko alabak, kalea etorri zirenak, aizi izan du zirela, bere seme alabari erderaz erakusteko gehiago saiatu zirenak. Zatik hanbeak esate zuten, ni sufritu dutena ez dela berai sufritu. Eta hori egia da. Bueno, nire zitzaidan ezer gertatu egiten ez nuelako. Beti erderaz eta beti erderaz. Baina behin gauza bat gorteak elkurak gotu nizun, nire anei txiki eta bilok atxarekin ginela, hemen joan zela kaletik, eta beak guri euskeraz, beti bezala, ez? Euskeraz, eta torri zan falangista bat alako kakanarroa, etzan gizon handia. Nire etxak eman bat zion, bueno, baina pistola ez da guzti zeon, falangistaz jantzita, eta eman zion gure atxari masaileko bat lotxagarria. Eta gizon balientea zen, baina guan, albua ez ginen, eta nik uste horregatik kontenitu izan gizona. Eta zerri harrek esan zion, hablesen kristiano, semei. Gauzoiek gertatu izan dira eta ikusi beharrekoa dira, Orduan gero etortzen dian hemen kontuak eta gauzakin, guk ze izango dugu ba, zuk ez dakiz ezatzen nahi zedate, guk hemen pasadeguna, zuk ez zezue pasa. Baina pasadeguna ez bakarrikan, eta nola esan, ez dakit, hau edo bestia edo ez dakit zera indekulako, baizikan, geran agatik, euskalduna gehalako, eta gure kultura maite degulako. Horregatik pasadeguna, ez da, tristea,